Hementxe nabil, lepazurra berotzen. Gure gaurko gonbidatua, luzera jauzilaria da, eta badakizue, xustu bizian pasatzen diagoek eta horregatik gainaz lepua berotzen, aber gero zein diratu emango iten beha jarraitzen. Ai ba, igaro alda, zuek ikusi aldezue. Irati, etorri honea, hemen da, lasailua! Kaixo lagunok eta Irati Michelena, ongi etorri, zer moduz? Ondo, bai. Ze abiaduretan iten dezuek korrika, salto imaino lehenu, hemendi pasazia eta ditugu ez da ikusi. Alik eta azkarren, Alik eta azkarren, ez da? Bai. Katxila, mar, 100 metro lixoiek iteko kapaz izango zinean, ez da? Bai, ite. Onaiko, aurrean gehatuko zinean. Ite zure bai? Bai, noiz benka bai. Danai, emoti dozu orduan, Bueno, denai ez, baino 1 metroi bai. Bai, Bueno, gaina, kirolain aparte, ikerlaria zea, ez da? Bai. Ela gaizotasuna ikertzen naizea guantxe, ez da? Bai, doktoretza iten nahi naiz horri buruz. Eta, bueno, nola, gustatzen dituzu kirola eta baita ere ikerketa. Horri biltzezea buru belarri. Bai, antolakuntza osonakin. Bai, ez da? Bueno, bizitzan beti behar da antolakuntza. Eta sukaldeako eta aldezu denbora? Nahiko nukena baino gutxio, baino noiz behin da. Mekatxila, Bueno, gaur elkarrekin ikusiko zue, atiak indingo ditugu tako batzuk, gero tipula karamelizatua eta hor emulsio bat naranjakin, eta aldi berian, zure ikerketak eta saltok eta danak ezautu. Ados? Perfecto. Adi launak, saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Irati, garatuko izuet pausuz pausu, tako hau ekiteko garaian nola ibiliko gehan, bale? Esan duen bezala, takoak atez beteta izango dira. Eta hemen, dakau, tipulina, goxatuko deula lehendabizi sartaian, behin ondo gorrituta daunian bertara botako ditugu perretxikoak, eta baita ere hemen dakau, atian, bularran, lomitua deitzen dana. Pusketatxo bada, xamurra, kenduko jau koipe pixkat, bertan salteatuko deu, eta behin salteatuta dakaunian tipula perretxikok eta lomitok, bertan botako deu, konfita, atan konfita, dago, sukaldatuta dago, ordu ningo deuna da, mamilatea, eta horrekin naztu. Eta hoi gutxi balitz, atan ikutu gehiago emateko, nola ez, gibelare bai botako jau. Eta hoi ingo deuna da, bertan sartu, dena xamur utzi, eta hori izangoa gero, takuan sartzeko barruan, bale? Takuan sartzeko ere bai ingoitugu pare bat gauza. Bueno, 3 hobeto esan da, 2 elaborazio eta gero sagarrare bai sartuko jau. Hemen ingo deuna da, tipulina laukitxotanin, goxatu da pikuan ondo, behin goxatuta da honian gero, botako jau ardua eta murrizten utziko dugu. Ondo murriztuta da honian, baita ere, takuan jarriko jau pixkat. Eta hoi gutxi balitz, ingo deuna da emulsio bat, ligatuko dugu, laranjan zukua murriztua, behin murriztuta da honian, utziko dugu bostutzen, eta hotza da honian, soja pixkatekin, arrautzakin eta kiloreakin, maionesatxo bat ingo dugu. Hori ere bai, pixka jarriko dugu takuan barruan, eta gero, zagarra ingo dugu gauza bakarra da zuritu, xerra fin-fina moztu, eta baita ere takuan sartuko dugu freskagarri pixaten mateko. Ados? Vale. Ongi, danetikan jatezu? Ata gustatzen zaizu? Asko gaina. Asko, earki pasako dugu orduan. Bueno, ingo deuna da, behitu, bilak tipulinakin jarriko geha. Ni jarriko eta hau goxatzen, eta zu beste hau jarriko zu goxatzen, bale? Ingo deuna da, sustarrak endu, txortenare bai, lehen da biziko geruzok endu, eta laukitxotanin, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu. Bueno, gaina ikerketetan hasizea, zintzelari bezala, baina kiroletik anjuntzea horrea, ez da? Bai. Nola izan da pixkado, kontatu guri? Nik neurozientzia ikasi nahi nun, eta hemen ez da bakarrera hori. Orduan, Espainiako txapelketa irabazi nun, eta zizien estatuatutako unibertsitatek nerekin hitz egiten. Eta, bueno, ikusi nun aukera kirolakin jarraitzeko, eta ere bai, nahi nuna ikasteko.
Tardun estatu batuta jo nintzen, eta hori konpetitu nun ekipoantzat, unibertsitateko ekipoantzat, gaina ikasi nun neurozientzia. Ona, eta jarraitzen dezu ikasten, bukatu dituzu ikasketa, esan bat urte dontzea Ameriketan? 4 urte. 4 urte dontzea? Ze ikasketa bukatu arte, Bai, pixkalen hau ze hori, COVID-ak harrapatu nindu, baina ia 4 urte, bai. Karrera osoa bukau, eta ja etxea bueltatu nintzen. Eta estatu batuak oso ondila dia, esatia da, ez dakit, Europan ikasi zula bezala, nun neontzean zehazki? Nio nintzen Cincinnati, Ohioan. Cincinnati? Hori nik abesti bakarrik entzun dut, Cincinnati. Ja, bai, jende guztiak. Rokanrola. Ondo. Bueno, eta nola, orduan ja bukatu ezu, eta aizea ela ikertzen gaixotasuna, ez da? Bai, oain nahi naiz doktoretza egiten. Osa, ikerketan laniteko, karrera, masterra, doktoretza, eta gero hori guztita gero jarraitu nahi baizu, itentzea ikerlaria. Vale. Ordu noain doktoretza. Doktoretza naizea, vale. Zer garatzen, ze ikertzen naizate zehazki guain? Nere taldean indituzte tresna bioteknologiko batzuk bezala, ADN-a ite dutena moztu edo editau. Eta erduan, ni hain naiz, helak daka base genetiko oso handia, eta mutazio batzuk identifikatu dituzte, orduan nik inaetena da tresna horiekin mutazio horiek zuzendu. Hola, azkarta... Bai, azkarrian esan da, bai, oseatik horatzean lan asko dago, ez da? Bai, bastante. Eta Irati, nun iten dezu hau zehazki? Oaintxe bertan, zik biogunen hau. Vale. Eta nola iten da, zer iten da hor zehazki? Nola iten dezuelan? Zik biogune da Euskadin dagoen ikerketa zentro bat dela biozientziai buruz, eta erdun, amapiko talde, eta talde bakoitza bai espezializatzen dela gauza baten edo besten, baino dena biozientziai buruz. Vale, talde guztian ez dizu galdetuko, baina zure taldean zertan zaudeten murgilduta, ze egiten dezu zehazki zuen taldean? Gukite dugu biologia sintetikoa. Biologia sintetikoa, igual okerra gutzi diazu, baina bueno, ondo dago. Ja, bentsatu ez. Zer da hori zehazki, a ber, zer da hori? Nire taldeak iten du, oain ditugun proteinak, oiek pixkat alterau, eta ite dituzte berriak. Eta orduan horregatia sintetiko, zeite dute zehose berria. Osa, existitzen ez dana, alegia? Bai, hoi da, bai. Eta hori nola, elikaduratik ateatzen dezue proteina hori eta hori, o nundikan ateatzea? Bakterietatik. Bakterietatik? Bakteri ite diegu lan aitea eta esate diegu sortzeko gune ditugun proteinak. Eta orduan, behaiek ite dute lana, ite dute proteina, espresatze dute, eta gero guia bakteri esate diegu agur, eta gatzega proteinarekin eta horrekin jarritzegu. Katxila, Marta, adibidez aragi sintetikoak eta aragi gezurretazkoak gaur egun esaten duna, horrela iten diare, bai? Antzeko zer da? Hor ezakit, baino ez dut uste bakterietatik ez horreko dienik espero. Baino ez, hori ezakit. Ados. Bueno, segun zuaz horrekin? Oso ondo. Bueno, eta kirola kinaziko gea. Kirola, zugiten dezu, salto longitud deitzen dana, ez da? Luzerako... Bai, luzera jauzia, bai. Eta 2022an badakit Espainiako txapelduna izan zinala, ez da? Lehen urtien hortxe gehiatu zinan, ez da? Ja, lehen urtien bigarren, bai. Katxiz lamar, zein izan da irabazi dizuna, nundarra da? Arabarra da, gaziztarra. Arabarra, Bai. Katxiz lamar, patata, que jo janbiarko debo orduan behar bezala, o... Bai, zentimetro batengatik gaina. Zentimetro bategatik, Bai, gertu ontzen. Eta nola izan zan hori? Horri izatea da nulo iteko hor marra bat. Bai. Urrutik zapaldu zen duen edo zentimetro gertu gatu zinan? Edo beha jauzi luzea guaintzun? Beha gintzun, hobeto. Nik hori nuloren bat eukinu, baina, bueno, initunak, ezien hobeak izan. Ezien hobeak izan. Zenbat metro itituzu salto? Zenbat saltoko luz? Noaino gutezea salto batian, alegia. Nere marka honena da 6 metro 74. 6 metro 74. Katxizla, amar. Ama. Hori nola lortzen da hori? Segundoko abiadura hartu behar da, ez da? Bai. Eta gero, ez dakiz edakazu, muelle dazkasuan kaspin edo... bueno, arko entrenatze dugu, gimnasio, abiadura, orduan, pixkanaka. Pixkanaka.
Vale. Eta adibidez irabazi zenunian Espainiako txapelketa, ze salto intzen duen, zenbat saltatu zenun? Ba, gun hortan ez hainbeste. Ze gaina goizian zen, eta ezakit ez genuen asko saltau, baina inun 6, 37. Beti horri biltzezate, zentimetro bat gora, bi Bai, gora bai, bat bera, zentimetro batengatik, bai, horre goten geha borrokan. Ona. Bueno, eta lehen urtean esan dezu bigarren orduan. Vale, nola dator aurtengo denboraldia? Noiz azte zeate txapelketekin eta? Hasi zeate? Ez, oain aurre denboraldiakin egea. Azte gea abendu urtarria, segurazki abendun igual zeo hemen, baina hori, igual abiadura edo azteko, eta gero ja urtarrian ja atope. Urtarrian atope, eta nondik no izango dira, ze txapelketa dazkazu, zein da aurtengo helburua? Helburua Europako txapelketa. Orduan Espainiako irabazin behar dezu bai Europa juteko, edo neurritan sartu dira? Ez du zertan, baina launtzen dit. Orduan hori, Europakoa gero mundialare bai dago, hori hendik zailago. Baina, bueno, zailago beharko gea. Nun izango da urten Espainiako txapelketa? Ezakit. Zakizu, guandik? Otsaian da, ezakit. Igual jarri dute, baina niko hendik ezakit. Zakizu, eta Europakoa ere ez dakizu nun izango da? Bai, Europakoa Holandan uste dela. Oso ja area zaude behira, ezta? Bai, ni horreak juna dute. Bueno, hauek, botako ditugu hauek organikoa, vale? Eta hor da eskasun tipula txikitutakoak bertan sartu. Vale, sartaian. Olio pixka botako jote bai, eta martxan jarriko dugu. Bueno, eta nola dira zure entrenamentuak? Nola ditezu egunerokotasuna? Nola da? Bueno, entrenamendun edo orokorren. Ez dakit, aurrena zeitezu zientzia mundu nibili, eta gero entrenatu, o egunan arabera normalen... Bueno, egun oso esango dugu, aziratik, nola aztea eguna? Normalen, egun batzutan goizez entrenatzen eta bestatutan atxalez, baina normalen goizean jutena lanera, ikerketa itea. Bai. Eta hor, egun, jornada osoa. Eta gero ja bateatzen izenen entrenatzea. Eta zeutan atatzea lanetikan? Bostetan, edo. Bostetan, hola. Eta gero entrenatzea? Zenbat denbora entrenatzezu? Egunero? Ez, boste egun azten. Aztenetik ostialea? Ez, osteguna deskanso eta igandea. Osteguna pelikula, bale. Osteguna anfizio. Osteguna anfizio. Bai, normalen bai. Zaintira autok eta zu, hankak eta soltatzea pixkat edo? Bai, minekin egoten geha. Bai, Batzutan bai. Gogor entrenatzen dezue? Nola izaten dira? Entrenamentu hori iztezean nola aztezate? Pizkanak alenengo hori berotze dugu pizkat, korrikain, estira, ariketa batzukin. Eta gero, jazten geha, dakagunaren arabera batzutan ite dugu gimnasio, edo, badibez, salto ite dugu egunetan dela nik egin gustatzen daitenak. Hori, jazten geha ariketa batzuk iten edo ja teknikoki, eta gero ja pasilloan salto iten. Pasilloa zer egite jozu ere? Bai, pasilloa da... Pistan dauna, ondarra, eta jogu fosoa, eta hori, pasilloa da hori. Pasillotik gan fosoa egin behar da salto ordu. Oida, beti fosora. Eta hori orduan egunero ez da egiten, hori egun... Ez, hori gogorra dago, zutantzare, bai. Ja, hor kiston adrenalina soltatzen dezu ez, da? Bai, eta impacto asko da, txokatila belauna. Impactua nun, zoazenean edo erori ondarra eta eroritz ezate, ez da? Bai. Baina okertuta batutan, baina saltatzekoa. Saltatzekoan eman zaio golpe asko. Bai, orduan egunero ez. Eta orduan entrenamentua zer dira, ze egiten dezue? Resistentzia, indarra, bai, eta gero abiadura ite dugu, batzutan motzago 30 metro, edo beste batzutan aerobikoa, ezakit, 150 metro, ja, piskat, bixi. Eta hori. Zema metro dazka pasilloak? Pasilloak? Teknikoki, tekniko geha. Nik uste 50 marukiko ikula. 50 mar. Eta hor badakazu, hor nik ikusten duten dira batzuk iten du, eta nola da zure salida, nola da kasu hori zure... Ni bizkatite ere, bai, ni bizkatite dela. Beti berdin iten dezu? Hombre, bai, neurtuta dakagu. Neurtuta dakazu? Hombre, ez dela nulo. Eta nola da salida, nola iten dezu salida? Nik, hola. Bai. Eta irut, 2 paso eta ja, korrika. Osa, 2 pasakaian bezala eta gero erra, aztezea. Vale. Cuida. Bueno, lagunak, hementxe, lehen da biziko urratzak eman ditugu. Tipulinak martxan jarri. Hau, ondo murriztut bihar deu, zehatika, gero gainuntzeko osagaiak bertan botatzeko, eta hau berdinan, utziko dugu ondo goxatzen, betu pixkat energia gehiago emango jot, eta hau, ja, ikutu hau dakanien edo pixka gehiago, orduan botako jo ardua, bale? Eta bitartian, esan bezala, erreportai bat ikustea jungo gea, zehazki jungo gea, Gasteizeaino, bertan dago, 154 jatetxea, eta kiston janariak ititu. Guazen ikustea ze prestatu duen.
Kaixo, guk Aizea eta Luis gara, Gasteizen gaude, eta gaur 154 jatetzea ospetuko dizuegu. Proiektuak Luis ireki du aurten, duela gutxi, eta berak egon da Madrilen urte asko, bertan jatetze oso famatu eta lan egiten, eta bere emaztea Gasteizkoa da eta bertan lan egin behar du, orduan bera ona etorri zen, eta ikusi zuen momentu ederra zela bere proiektua irekitzeko. Jatetxean, bi zona desberdin ditu, alde batetik mai bajuak, bertan dagoela karta bat 12 platerekin, eta zuk egiten duzu zure menua, zure gustora. Eta gero, bestaldetik, eukiko genuke barra zona honetan koktelekin eta platerekin jokatzen dugu, eta gainera, jatetxean izena hortik dator. 12 plater eta 12 koktel daude, eta berain artean kombinazioak egin dezakegu. Guztira, 154. Kokteletatik, gehien eskatzen dena da Central Park. Eta honen izena dator bere osagaietatik oso berdea delako. Bertan daude letzuga eta jarra. Gainera koktela oso erraz edaten da, oso freskagarria delako. Orain proiektua ja ezagutzen dugula, jango gara sukaldera eta Luisek prestatuko digu plater bat. Orain jarraituko dugu, Luis egingo digula gure ate albondigak. Ate haragi hartuko dugu eta gero aliño bereziarekin egingo ditugu, etxeko aliño berezia. Plater honekin, Frantzia eta Espainia elkartzen dugu, eta platera da gure jatetxean gehien eskatzen dena. Gero ondoren, irinati pasatuko dugu eta frigitzera eramango ditugu. Hemen egiten dugun gastronomia, mundu osoan egiten dugun bidaietan oinarrituta dago. Azten gara Tailandiatik, Peru, Asia, albondiga, frigitu eta gero, saltza bordaliz batean sartuko dugu. Saltza honek Burdiesoko zonaldekoa da. Eta gero ondoren, amu txipi hartuko dugu eta adobo andaluz batekin pasatuko dugu. Hau ireki baino lehen, Luis egon zan Madrilen, lan egiten urte asko. Eta, jatetze oso famatuetan egon zan, adibidez Diverson, Andaluziatik egon zan Japonienten bebai, Estrella Michelinekin daukaten lekuak. Eta azken ikutu honekin, platera maituta dago. Eta hemen daukagu gaur egindako platera, honelako platerak edo beste batzuk nahi dituzue probatu, hemen itzotzen dizuegu 154 jatetzan Gasteizen. Eskerrik asko. Agur! Hau Aizea, eta hau Luis, eta eharra ategola egin dituenak, Ze gauza goxua, eta daztatzeko gogoak ingatu, baina pasa biharko nahi dunak daztatu bertatikan. Besarka da hondi bat, eta jarraitu horrela goxatzen, eta goxatu arazten. Gu gurian jarraituko dugu. Hemen txebeitu tipulinak nola izaizkigun goxatzen, eta guen inbiar deuna da, beitu, nire honea botatzen jungo nahi laizter perretxukuk eta gainuntzeko historik, laranja horrei zuku atea behar dio. Bale? Hemen da kaso. Zuku ateatzeko, erditi moztu eta bilan zuku atea, bale? Bale, eta beste gabe, ni perretxiko garbitzen jungo naiz, eta bestia hor dijoa lasai. Bale. Bueno, zer da garrantzitsuena salto hori luzeo egiteko garaian? Entrenatu berdezu, bai, esan dezuna, askartasuna, indarra, baina ez dakit zer bihar dan zehazkio, askarri ditxi marraraino, edo ez dakik salto iteko garaian iztarrak ondo euki, daneti biharko, baina ez dakik zertan ibiltze zaten gehien alanian. Abiadura baiz azkenen, geuz eta azkarrago korrikain, saltoa luzego izango da. Igual pizkat desorek autarea altzeatea, ez da? Bai, hombre, beti kontrolatze zuen neurri baino, bai. Askartasun hori. Bai, eta gero teknikare, bai, azkenen optimizatu behar dugu airean garen denbora, ez erortzen lehen hau. Salto guztia aprobetsatzen. Horre, pauso batzuk ematezu horra irian bezala, nola iten dezu horrola... Bai, hola, pizkat. Hola, gero, horra, no? Nikola ez, ni bestea. Zu beste, nola? Bai, hola, pizkat. Bale, bi teknika desberdinak daude airean ibiltzeko ere bai? Bai, baina bik esan dituzu. Kontatu, bat zer da hola, igeri jutia bezala, zukitezuna? Bai, hola, pizkat, eta bestea, hola saltau, eta gero hola, vale.
Eta zuk ordu ninten dezu aurrenengo hori, hola Bai. pizkat ibiltzezea. Eta ze bestia probatu zu, eta zaizu inontatzen, eta zaizu gustatzen, o motxago itezen dezu? Lehen hola itenu, baina, bueno, entrenatzaiek esantzun aldatzeko, taldatu genuen. Aldatu zenuten, da hobeto atetzen dira saltuak. Oengoz bai. Oengoz bai. Bai. Bikai. Bueno, eta hor adibidez, zer entenatu behar dezu gehiena? Giarrak, edo zer da garrantzitsuena esaten duen bezala hor? O, azkarri dizte hori, orekakin, baino ore bai, kiston salto iten dezu, baino marra hemen balin bada, eta urruti zapaltzen bazure, bai... Ja. Bai, oian justau behar dugu, azkenen egon barge amarratik gertuen, harik eta gertuen, baino zapaldu gabe. Ze hori, urruti gatzen magea, sentimetroka igau paritzen, eta amarra zapaltzen badugu ez digute neurtzen, nulo. Zenbat aukera daude salto bakoitzean? Eukitze ditugu 3, eta Bai. gero txapelketa bakoitzen lehenengo 8ak, 3etan lehenengo 8 salto honenak pasatze dira eta dituzte beste 3. Beste 3. Orduan fijo ditugu 3, baino batzutan 6. 6. Eta 3 o 6, gehiago ez daude aukera gehiago. Bez. Egun bakoitzen 3 o 6. Bai, ondo denbora kalkulagoa da. gutxian hasita bukatzen da historia, ezta? Bueno, azkenen tardatze dugu, Ordu bete edo. Ordu bete. Bai, bakoitza. Ordu bete, ze aurrenengo rondatxo egiten da gero beste ordu bete, edo... Ez, ordu bete hasieratik bukara. Hasieratik bukaraino. Bai. Eta adibidez, iten dezuenean da mosketa hori pasatzen danean, ja, zuzenian azte zeate bigarrengo rondakin? Bai. Azkenen hori, saiatzen galik eta azkarren ez berotzeko berriro. Vale, claro. Hori da. Ez oztu eta berriro berotu Hori da. alizateko. Bai. Eta zesan behar nizun. Eta kontzentrazioare, bai. Eta hor, ze izatea honena, aurrena saltatzia, o azkena saltatzia, o besti ekin da gero, bueno, hori bakoitzan arare berare, bai, ezta? Ja, hor, bakoitzan arabera. Ze... Ba, ikusten maezu errez pasako zehala igual dizu. Baina ikusten maezu hor mugan zarela, azten batzea bestena behiratzen da hori, nola eramatezunan arabera. Egote zeate behiratzen hor, edo zuk zurea jutezea, Ni saiatzen naiz kaskoa nerera. garri eta zu zurea ibili, Kasko edo... bezizkigute usten, baina ni egiten neria. Baina bai saiatzen naizela, ikusten hori, ber gertu naun mugatik, zaila dakaten, ez, pizkat arriskateko gehiago ez, bai. Hemen jarri, karo, igual aurrenengo mosketan igual etxea inbeste arriskatu ber bukaerako finalian bezala, ezta? Hoi da. Aurrena garrantzitsua da mosketa pasatzia. Hori da. Mosketa berdin du aurrena pasa, azkena pasa, edo igual du. Lehenengo 8. Berdin du lehenengo edo 8. Baina pasai mar da, bestela. Eta zenbat izate zate, Txapelketan arabera, baino 12, 16. 12, 16. Bai, 12, bai. 12 izaten baina normalen hobea diare, bai. Ja, bai, claro. Lau gelditzen dia kanpoan, baino ja honenak daude bertan, ezta? Ja, hoi da. Vale, oiek organikoa bota hor barroa, hau honeak jarriko egarbitzea, eta goen lagunduko jazu hemen iztarronetatik mamila ateatzen, vale? Vale. Nahazu eskukin, o bestela bizarrezkakin hasi, Vale. eta utziko izutena da hemen platertxo bat. Hemen badakazu beste platera, eta mamilako nea bota, eta honea salata ezurra, bale? Haure murrizten jarriko deu. Bai, hortxe jarri. Eta irati, luzera jauzia egiten dezu, baina gauza gehiago egiten zure bai, zatik hor atletismoa jute zatenean askok modalitate bat baino gehiago egiten dezu, ezta? Zu baten zentratzezea, edo... Hola, konpetitzeko bai. Bai. Azkenen nahi ez kanpora, nahiz jungo, edo Espainiako txapelketara nahiz jungo beste zeo zeitea, baino guk abiadura asko entrenatze egunez, batzutan baite etela, hori, edo 1 metro, edo aurten berreunen bat iteten, baino askoz gehiago ez. Ja, zatik igual paredean tokatzen zaizu, eta energia galtzen dezu igual besteak ore, bai, ezta? Hoi da, bai. Eta azkenen pixkat zentratu gara, ez bestela. Eta luzera jauzia zergatik aukeratu zen duen? Bueno, ez dakit, hasian pixka denetik iten nun, eta gero hobeto hasi nintzen luzeran eta salto 3ko izan dela berdina, baino 3. Osa, 3 eta ondarria. Pa. Eta hor zen batit dituzu. 12, 11, 13. 13. Jope. Bai, eta hori, gero txorkatiak jaten hasi zen eta luzerara. Ja, hor bai golpea handia jasatu ditula txorkatiak, ez da? Bai. Baina, bueno, orduan luzeran, eta hobeten jarraitu nun, eta baina arte. Eta orduan txorkatia da gehien izorratzen zaizuena? Saltotan, bueno, nei bai. Zuri bai. Bai, gero igual hori iskiotibiala edo, baino nei txorkatia, nei oinak, bai. Eta zehoz egiten dezu txorkatillo gogortzeko, edo otobilea batzukin jun salto itea, horrek molestatu iten du, edo... Horrek molestatu iten du, bain dartu, fisiora jun,
eta zaindu. Eta gero hor ondarrez erortzean ipurdiko minare bai hartzen dira, edo hor ondo? Ni lepoa igual pixkat. Lepoko minare bai. Bai, ez daute ondo rastrillatu batzutan bai, Ja, igual, hori bez da beti ongo lur hori berdina, ez da batzutan testura desberdinak eukiko ditu, ez da? Bai, batzutan arritxo eta dena. Kompakto balin bada edo, Hori saiatzen dira, pixkat. Xamurtzen. Marra gehatzen da argi. Ze, karo, lehorra badaudena, ez da ina garbi ikusten. Bueno, eta Irati, hau dena egiten, noiz hasi zinean, eta nolatan hasi zinean atletismo egiten? Ba, malau, DBH irun hasi nintzen pixkat probatzen. Leko berandu, ez da? Bai, eskaini judo iten un. Ah, vale. Judotikan atletismoa. Bai. Golpe gehiagi judo, no sé. Arerioak danak lurra eroritzen zian, no sé. Ez, baino... ni gustora neon, baino gero probatu nun atletismoa eta gehiago gustatu zitzaizun. Bai. Eta, orduan hasi zinean, eta nola izan zen, aurrenengo urratzak edo nun izan zian? Donostin. Donostin bertan. Bai, belodromoan esan zian entrenatzaileak Jon Karlak probatzeko, eta erduan hasi nintzen hemen entrenatzen, eta ja aurren urten esan nun, bale, ajuda dauzet eta honekin jartzen nahi. Claro, danakin ezin, ez da? Ez, danakin ezin da. Beste da, dana erdizka. Bai, hori da. Da, erduan, hori, da gero ja, geroz eta serio gartu nun, eta lehenengo hori, lehenengo batxillerren edo bigarrenen ja Espainiakoan domina irabazi nun, Espainiako txapelduna gatu nintzen. Horrek remotibatuko zizun, ez da? Bai. Arraiteko eta ikusteko, hemen alde zehose lortunik. Hoi da, eta gero ja unibertsitatera jo nintzen. Eta unibertsitatean nola juntan esperientzia hori? Hane kirol asko itezen duten, une oro atletismoakin ibiltzen zinaten ere bai? Bai, ni, unibertsitateak eman zian beka, bai. Eta behiek pagatzen zidaten karrera osoa, nik unibertsitate representatzen manun kompetitzen. Taldean kompetitzen manun. Orduan, hori, kriston garrantzia ematen diotean kirolari, hemen baino gehiago. Bai, azkenian, adibidez, John Ran golfistare area juntzan, ez da, golfen ibiltzea eta ikastea, gero ez dakit ikasten dezu, baina zuk ikasiro egin dezu, ez da? Bai, nik ikasinu. Vale. Hau, indazu pixka txikiago, bale? Pixka txikiago jarri, eta gero hemen elkartuko deudanakin. Eskukin ingoz, bale? Bai, eskukin moldatze basea hobeto, lasai. Bueno, eta estatu batutan, ze ibiltze zinean, eskolatikan, zentrotikan etxea, eta tokatu zitzaizun nola pixka bizitzia estatu batutako... Ez, han bai bizi izan nula, ze gainea, lehenengo urten ez, baina ne lagun gehienak hangoa zien. Orduan, estatuatu errekin bizi nintzen, eta... Eta nola izan zanango bizitza? Nola da? Nola gogoratzen dezu? O gogodakazu berriro bueltatzeko? Oen hemen guztaz zaude? Bai, aurten bueltauko naiz. Eta ja eskusakin lagunak ikusteko eta hori. Baina, netzat esperientzia kristona. Bizitza baina jagotela hemen, baina, unibertsitatera juteko kristona. 4 urte. Hori da, 4 urte, gazte denboan, goxatu, kirola egin, da... Eta janak eta, leheno esan deuna, esan dezula, gustatu zaizula, baina ez dakazula denbora, nola jate zenun estatu batutan, zemuz jaten zenun? Bueno, hemen hobeto. Bai, Baina nik iten nun, orduan, bai jarraitzen nula bastante, etxeko, etxean ite eguna eta hori, baina, zakit, barazkita hola hemen goxo godare. Bai, ez da? Bai. Bai, egin esateu barazki gutxi, eta dauna garesti gaina, ez da? Bai, ez, egon badaue. Egon badaue, baina egon esateu oso garesti dala, ez da, igual. Bai, baina, zakit, ez du hainbeste zapore. Ez da, hainbeste sustantzia. Hemen goxoago dago, bai. Bueno, eta kirola eta unibertsitatea dena uztartzia, erresa izan zen, gogorra izan zen, edo ondo eramatea, oso ondo antolatuta daude hangoak, edo ze? Bai, asko laguntzei gute, eta nola zagan gainditu behar dezu, ze bestela ez dizute kompetitzen uzen. Orduan... Osa, ez baizu gainditzen, etzea juten lehiaketara. Ez, ze, karo, nahi dute jendea kompetitzea, baina hori bai ikastea. Orduan, laguntzei zute, errestasunak jartzea izkizute eta azterketaren bat edo txapelketaren egun berdinen badakazu bai aldatzea izutela edo pizka laguntzea izute, baina egin behar dezu. Esku garbitu guain lasai hor? Igual bai. Hauek listo dazkat, behitu hemen. Hau, ja behitu, Hau eharra dao ja, eosertako hola, ja. Lomito pasata, tipulina goxatuta, eta perretxikuke bai. Ingo deuna da bertara guain bota esan deun bezala atian iztarra, konfitatuta daola, eta horrekin batea, betu labana, pasako jo, baina berez hor puskatzen jungoan nian, txukun geldituko. Emango jo gonei hola kortetxo batzuk, erresago urtutzeko,
baina besti gabe. Sartuko dugu bertara, dena goxatuko dugu lasai-lasai, eta beste alde batetikan, hemen ardua gota eta murrizten utziko dugu ere bai. Eta bagoaz, txerreki txarraka. Utziko dugu, hau goxatzen, baitare tipula goxatzen, bere ardotan, eta bitarten jungo gea beste reportai bat ikuste, ados? Perfecto. Zehazki jungo gea Bilboaino, eta ikusiko zue, hamburguesa bat indigue, bere zila, galleta eta guzti. Hemen gelditze gea, hau kontrolatzen, guantxe arte. Hau, ekipo, Edurne naiz eta gaur etorriko zarete Gozes Mas Burgers ezagutzera. Aurrera! Duela 2 urte, Bibaskidek eta Asmasian erreferentea den kolaboratzaile batek bat egin zuten hamburgueseria berri bat irekitzeko. Non zapore tradizionalak eta okela lantzeko teknika berriak fusinatzen dira. Smash Burgerrak Estatu Batuetako errepide jatetxeetan du jatorria. Hamburguesak azkar eta zapore apartekin prestatzea zen asmoa. Smash izena haragia plantza bero baten kontra presionatzeko edo zanpatzeko metodotik dator. Goze teknika hobetu dugu kostra perfektua lortzeko, utzutasuna eta zaporeak galdu gabe. Momentu honetan 13 hamburguesa mota desberdin ditugu kartan. Adibidez, gehien saltzen dena cheeseburgerra da, gure klasikoa. Eta gure bezeroei ere asko gustatzen zaie cheeselovers, cheesebacon, makose, besteak beste. Eta kartatik kanpo hilabetero egiten dugu burger berri bat. Eta gure hamburguesei laguntzeko hasierako platerrak eta askotariko postreak ere baditugu. Eta nabarmentzen dira natxoak, cheese smoke bacon patatak eta bilasko hegalak. Eta orain joango gara gure hamburguesa izarretako bat prestatzera, Addictive Lotus. Prest gaude ja, Burger Lotus prestatzeko, gure sukaldariak lagunduko digu. Eta, bueno, epai, abezera ateratzen den. Bueno, ogiarekin hasiko gara, ogi hau pizka bat berezia da, patatazkoa da, eta puntu gozo pizka bat dauka. Eta ogia txigortuko dugu tostadoran. Eta orain garrantzitsuena, okela. Lehenengo eta behin plantza prestatu behar dugu, temperatura egokia euki behar dugu, eta gero okela pizkat hotza egon behar da, ondo esmaseatzeko. Hamburguesa bakoitza 80 gramukoak dira, eta batera 180 gramukoak. Eta nola ez, kalitatezko behi okela da. Eta orain, esmaseatzeko ordua da. Momenturik bereziena. Esmaserra hartuko dugu, zapalduko dugu okela, eta horrela mailar erreakzioa lortuko dugu. Eta zer da mailar erreakzioa? Okela hotza dagoenean eta plantza oso beroa, lortzen duguna kostra karamelizatua da. Eta ondoren, txedar gazta ipiniko dugu. Eta orain gure Addictive Lotus montatuko dugu. Kontatuko dizuet Lotus hamburguesaren historiatxoa. Hamburguesa hau gure sukaldariak asmatu egin zuen eta Lotus galleta gozoan pentsatu egin zuen. Hemen gozen hilabetero hamburguesa berri bat egiten dugu. Eta Lotus hamburguesa horretako bat zen. Eta hain arrakasta handia izan zuenez gure kartan sartu genuen. Eta amaitzeko eta toke berezia emateko, galleta jartzen diogu goiko ogian, crumble botatzen diogu eta krema gehiago. Bueno, Joseba, hemen duzu gure Lotus hamburguesa, gure izarretako bat. Dastatu nahi baduzue, etorri Bilbora, Gozes Mas Burgers. Agur! Aupa neskak, ai ama, ez da gizerdan hori gozaia, bazkaia, oa falla, galleta eta guzti, jan aldezu lako ikan sekula. Bai, ni proa deut. Proa dezu, ta? Bai, ne guztau zitzaiten, Katxila, moni ez dut, proatu gondekan. Proatu, berkontik bai ba. Gozogilia izan data gainea hamburguesa amorratua naiz, hori ere, emango nion bukau bat, emango nion guztua. Bueno, besarka da handi bat eta jarraitu horrela goxatzen da goxatu arazten. Gu gurian jarraitu, behitu hemen arduan nola murriztu zaigun, eta behitu tipulak ze kolore hartu duen. Ardo gozua bota jo, Ardo gozuola, oendik eta karamelizatu ikutu hobia eukitzeko. Bale, hau listo, hor dijoa txirreki txarraka, eta hau indeu, behotutakuan, sartu jotenian gibela eta behitu hemen dezkau, gibel puxketak.
Indet atera gero segituan. Zeratikan, jarraituko bainun sukaldatzen, gibela koipe guztiatako zitzaion, eta guztiz gerrazak gatuko zan hortikan, eta gibel puxketak baetzian nola xamurra geldituko. Hori nindet, atera, eta takon jarri baino lehenuo, taluan, otakuan, edo tortitan, nahi zuen bezala daitu, ingo detena da pixkat epeldu, bale? Bale, hoi listo, eta hoi listo. Eta hemen dakau, laranja xukua, murriztu deuna. Eta ingo zuna guain bertan, bota arrautza, soja saltza, erdila nahiko, laranja xukua osua bota, eta ingo zuna da, olioakin, maionesa bat prestatu. Indezu maionesa sekula? Aspaldi ez. Aspaldi, bale. Abergo atzesean. Kezka galdetu. Erresa da, zu bota dena bertara, eta arrautza honeaino iristen bada, olioa bikoitza bota. Bale. Eta ez moitu gero, birringailu agora eta bera. Bestela mostitea. Bale, hoi listo. Auringotena da, zuaia jetxi. Bale, horrela xe. Eta ingotena da, sartaitxo bat artea, bai, behotzen jartzeko, gio, takueire epelpuntxu bat emango, jo pixka tostatu ingo dugu. Bale. Listo, eta listo. Irati, kontatu, noiz etorri izan lehen den biziko garaipena hundila hola esan zenuna, me katxisla marre, arra lortu dut gaurkoan. Nik uste lehenengo Espainiako txapelketa. Hori, uste junior nintzela edo, Edo zu bemezortzi, uste dela. Osa, nahiko txikitan, baina bueno, hori ja ikusi nun, ostraza, ondo da. Ondo dijoa. Vale, eta horri zeneukan, eta hori gero, ez dakit, ja helburu desberdinakin, o ja begirada desberdinakin ikustezun kirola, ez dakit, entrenamentu potentiago egiten hasi zinean, edo... Bai, hori ja pixka serio gartu nun. Eta ja, hori, behin Espainiako txapelketa irabazita, inezu urrengo pausu bat. Urrengo pausua zen txapelketa internazional batea jutea. Eta orduan, helburu aldatu genuen, eta pixka serioago hartu entrenak. Eta zein izan da, zure internazionalak indituzu txapelketak? Bai. Zein izan da gola indituzunak? Hori, kategoria menoretan, txikigotan, egon nintzen Italian, eta Suedian, eta gero ja absolutoan, ukinun bat Alicanten, eta gero Munichen, Alemanian, Argelian, nik uste baingo zori, baina, bera urten bat emagitzegun. Vale, eta gero ja kategoria handian, ibilizeare bai Europako txapelketak eta egiten? Bai, Municheko aia izan zen kategoria absolutoan. Bai. Bueno, a ver... Gaizki, Bera, neon behartzen, igual salbatengo dugu, ez dakit, A ver, botatzen gungo beha hau. Ni uste ez dela moztu bendikan, Vale, eta guen jun gutxinaka gutxikanaka harrapatzen goraino. Ondo altezei. Bai, pixkat olio gehiago bihartzun, zergatikan, arrautzaz gain, laren jasukoa sekalako, eta laren jasukoakin, olio gehiago harrapatu. Baina oso ondo, bainin goraino eta beraino, eta hori listo dakazu. Ezin jo, indeu, maionesa. Oso ondo, ingotena da, hau moztu fina, eta laiztertako berotzen hasiko naiz, hau berua da honian. Jazta. Bai, listo, beha kendu, edo kenduko jo, eta hori astindu pixkator, taka, eta atera. Bale, nik haure moztu behar dut, eta gero hauek berotzen jarri. Bueno, eta txapelketetan, nola modatzea? Txitxare asko ukitzituzu, lasai jutezea, plasandria zea, edo... Bueno, ja pixkal lasaitu naiz, baina hori, hendik garrantzitsua bada bai, urduritasun pixkat behar da, baina pasagabe. Baina urrezko domina bat lortzeko, ja, kenduko dituzu, ja, natezen, Espainiako domina irabazi zen unian, hor ja... Bai, gero, hasian asko zurdurigo jartzen nintzen, hasian ezin nun ez dago saldu, Benetan? Bai, tripa ez daite, baina ja ondo gozaltzet. Ja ondo gozaltzen dezu, eta hori, pixkat urduri, baina ondo. Behar dena. Eta txitxare horiek, ez esateu entrenatzaileak, mantendu inberdia, eukin berdia, gabe hobeto da. Ez, nik uste pixka behar dela. Behar da, ez, energia puntu hori toperaino hotzeko, ez da? Azkenen lehiaketa da. Eta dena atea behar da, ordu. Eta dena atea behar da, eta ondo atea behar du, eta... Bueno. Eta hemen Donostin entrenatzen dezu, o nundi noa ebiltzezea? Bai, hemen. Beti Donostin? Donostin, Belodromoan, Ministadioan. Vale, eta zenbat zeate, jende asko zaudete hor entrenatzen? Bai, oain gaina ume pila dabe, Errealeko Artu min gainatxoa Atletikoko... horrekin nabazu. Bai, igual bai. Bai.
ume pila ere eskoletan, eta gero, hori, eskoletaz aparte, ja pixkat serioago hartze egunak, eta bastante gea, guztira. Eta, erdibidez, jende gehiena zertan ibiltzea. Hor, jendea normalen juteanian, ja jutea objektibo batekin, ni salto altura nahi detin, edo ni nahi detin, ez dakiz, edo han jartzezea eta entrenatzaileak gidatzen zaitu. Bai, normalen txikitan itegu pixka denetik, eta gero ja, ikusten da, bakoitza izai emate zaio nobeto, eta ja pixka de espezializatzen. Orduan, bai, ikuste dute bakoitza izai gustatzaion gehiago, eta ja, espezializatzen. Gustatu inbertaizu, inbeste ordu pasabiar dituzu hoxe egiten, geho, gustatu behar zaizula, oso nabalin bazea, baina pasaizu gustatzen, norbaitek zumaina ordu gehiago sartuko ditu, norbaitek zumaina ordu gehiago pasako ditu, eta aceituan pasako dizu gainea, ez da? Bai, ez bestela ez du merezi, ordu asko dira. Bueno, ikerketara bueltatuko gea. Nola dijoa, Elan, gauza asko ikertu dira, gauza asko aurreatu dira? Oendikan asko dungu aurreatzeko, pentsatzen dut, baina ez dakit. Elan oendik asko dau jakiteko eta ikertzeko, ze oentxe bertan ez da badi ez tratamendu ola efekti, edo sendagaiik edo tratamendu bat ola efektiboa. Orduan, pizkanaka, baina zehozea aiga aurreratzen bai. Bikain, eta horra adibidez, zenbat jende zaudete horiten? Lehen esan dezu, talde desberdinetan zaudetela, ez da? Bai. Hori bertan, Euskal Herri mailan, o Espaini mailan, edo nola dijo historia? Ez hori, azkenen hori taldeka beti dau jefe bat edo normalen dula ideia bat edo linea bat deite zaiola, ikerketa linea bat, eta orduan horriten da talde bat, eta taldeak iten du horri buruz ikertu. Hola, ezakit, hola antolatzen da, baino men eta toki guztietan. Bai. Nik ela ezagutzen dut, Jaime Caballero, igerilaria ezagutzen duzu? Ez, horrek iteu beti elan aldere bai bere igerik eta travesiak eta hori dituta. Baina pixka badakizela, baina zer da zehazki elat? Bakit degeneratibo dala, ez da, galtzen gorputza juten dala... Bai. Baina zer da zehazki, zuko igual erresago eta hobeto ezego iguzu. Neurona motora juten dia degeneratzen, azkenen diela mugimendua albidetze dutenak. Orduan, nola neurona hauen juten dien hiltzen edo degeneratzen, jendea galtzen du mugitzeko gaitasuna, eta azkenen mugitzeko, arnasteko eta denaiteko. Oso agresiboa da, bai. Bueno, bai, eta hori gaine ez daka sendagaikan, eta harrapatzen zunien dakizu geota okerra jongo zehala, ez da? Bai, horregatik, zeo ze aurkitzen den ja laizter, eta hola, esperantza pixka dakaten, bai. Bueno, ni mota eskerrik asko itezun lan guztiegatikan. Bueno, hemen txe, hasiko gara, lau prestatuko ditugu. A ber, honek arreko deu, dena dakau prest. Tipula, karamelizatua. Hemen, bero puntxu bat eman dio berriro epeltzeko, ata guztia hemen dakau prestatuta. Hemen honei, golpetxo bat eman dio gero bere silpikatu botatzeko gainetikan. Hola, nahiko potoltxo moztuko etorrela, vale? Eta hasiko gehan montaia egiten. Hemen bat maionesantzako, beste bat atatzako, eta, bueno, tipulana badakau. Vale, ingotena da, lehen da bizi, atakin hasi. Nola, oinarria ata dan, ata lehenengo eta behin, bildurri gabe. Horrelaxe, goia da eder bat. Vale? Ze usaila dakan honek, Egarratu zaigu gorkoan, jati. Bueno, sukaldatzen, ze prestatzen dezu? Guain, lehen esan dezu Ameriketan esain beste, guain ze gauzak itu dituzu, a ber. Ez, han gehiago sukaldatzen nuntze, bai. Guain etxen itezue, katxila mar. Baino pizkatik hasiet. Oain nik uste ditetela gutxio, baino ze hobeto. Vale. Hori hona da, gutxio, baino hobia. Eta, elikadura aldetikan asko zaindu behartzea, o dietista dakazu, o nola... Bai, nutrizionistakina guain, orduan, bai, bastante zaintzen nahi naiz gain. Vale, eta zer jan berdezu, zer zaindu behartzea, o zertan pekatzen dezu gehiena? Pues, bueno, azkenen esate diate, zer komen izaiten eta ez, eta hola, errendimendua betzeko eta ere bai lesiok ekiditeko. Eta zer esate zuen lesiok ekiditeko adibidez? Kolageno asko, odo... Ez, bueno, pertsonan arabera, azkenen, segun zeite ezun, eta bakoitza nola daun momentun. Baina hori, nik adibidez esneki kendu izkiate. Esneki kendu indizue? Bai. Eta salia zea? Bai. Me katxiz la mar. Baina, bueno, jazta. Baina, bueno, ala izatea eta... Bai. Eta lehiak eta baino lehenuo, zer tokatzen zaizu jatia, o... Ez oso simple. Arroza,
eta oilaskoa. Arroza eta oliaskua. Bai, simple. Bastante aspergarri, baina Bai, bueno. Bai. Eta ezin diozu adibidez oliasko horrei tipula karamelizatu pixka sartu? Bai, baina ez dute jartzen hori. Txila, Marta. Hori afaltzeko, konbetituta gero, ez dela. Bueno, launak, hementxe, bazkau, gaurko takuak prestatuta, atanak, ingoitugu gehiago, hemen dazkau prestatuta, eta behitu lagunak. Ze gauza simplia, goxua, eta hola, partitu behar bat kasu, nahi bazu jun ikustea atletismoa, holako batzukin, da launakin ikusi ez da. Oida. Aber ikuste zaitugun Munduko kopan, tako jaten. A ver. Mi esker etortzegatik, Zuri. jarraitu goxatzen, eta zuei mi esker horretatik. Agur.